Izar. Au. Seis y usted. Ah, vale, me jodí. Vale, ya estoy, ya ¿Listo? estoy. No, right. Bueno, máster Mati Marco de web, tecnología en maja. Me aburro que va a ver, Tati. Bueno, ¿se onda o se? Bai, zu, demoz. Mentxe, kampainan. Batea eta beste gai. Ja bukatzen, ya está. Ja bukatzen egea. Así que, go. Ja, ya está, egina dago, egimartzena. Bai. Es lo que hay. Bueno, zuzartu horreti pixka eta zaltzen egasi naiz, baina ez edukau. Gaur Izarrekin dukeu, Izar Donostiarra da. Eta Ernai Gazte Antolakundeko bozera maiea da bea. Orduan, gaur pixkat helburu esan, pues hori, gaztek dauzkeun nahi eta beharroiek mai gainean jarri, eta Euskal Herriko perspektiba batetik pixkat horri buruz hitz egitea, ez? Horregatik gonbidau dugu gaur Izar, iruditzen zaigulako, Ernai Antolakundea erreferentzia bat dela gazte mugimendu dagokionen. Orduan, pixka eta saltzeko beak analisi orokor bat gazte eta dagokiena, aldi beren baita Ernai buruzko datu batzuk edo azalpen batzuk ematea, eta gero ja pixka sartuko gineke, gaur egungo gaur egun gertatzen ari den gauza guzti hoiei, ze atera bide emateko pres garen baita aurrengo laburte hauetan, ez? Orduan, zurea da hitza, Izar. Eskerrik asko benetan gaur hemen eutagatik, gaur zurekin izten dela baita. Ja ez ditugu direkto gehiago egin behar, juhu. Eta, zure emate izut hitze, pixka, Ernairi buruzko datu batzuk emateko, edo nahi duzuna esateko. Galdera zaila da ez, pixkate gazteen egoera zegmen, egoera hain berezi honetan, nondik hasi, nik ustez bi erantzun guztiz kontrakoak eman daitezkela. Egoera aldatu da pila bat, baina aldi berean berdinean jarraitzen dugu, ez, gazteok. Seguruenik duela 8 hilabete galdetuta galdera berdina, gazteon egoera zein da, ba, erantzuna litzateke berdina, ez egonkortasuna, prekarietatea, ez jakitea etorkizunak zer daukan gazteontzat, eta behin baino gehiagotan esan dugu, ez, egoera honek, pandemia honek, ez dituela sortu bizitzen ari geran egoerak, ez ditu sortu krisiak, baina bai azeleratu ditu, gordinago bihurtu ditu, eta gazteon kasuan ere horrela da, eta de hecho, ausartuko nintzateke esatera, gazteok gerala beste sektore batzuen artean sektore kolpatuenak, ez, momentu honetan, ez egonkortasun horrek eta prekarietate horrek oso modu berezian kolpatzen gaitu elakonik. Bereziki aipatuko dituzke hiru kontu, batetik hezkuntza, igual eraitzuzko ni baino beto kontrolatuko duzu, baina zer esan ez, hilabeteak klaserik gabe, bitartekorik gabe, ikasle pilatek euskararekin zeukaten harremana galdu dute, adibidez, edo ez dute eduki klaseak eta materia egunerokoan eta jarraikorki jasotzeko aukera hori, eta gertatu dena izan da, ez bakarrik ez jakintasuna orokorrean, ez, ez derri izango da selektibitateaz eta ebaluazio ez, baizik eta handitu ditu hezkuntza sistemak ja berez baimentzen zituen desberdintasunak, ez, ikasleen artean. Hori hola hezkuntzarekin apunte oso azkar bat, beste bat etxe bizitzarena, ontan ere aldiazu lagundu erait, baina hori esan dakoa, duela 8 hilabete ere etxe bizitzarena gazteontzat zen lujo bat. Emantzipatzea ia ezinezkoa da, eta orain, esango nuke zerora jeitsi direla aukera horiek, ez? Horri gehitzen zaio, konfinamendu garaietan, lokairua ordaintzeko eukitugun zailtasunak, edo erpean geundelako, edo kaleratuak izan geralako, edo beste arazo batzuen gatik, eta hori, etxe bizitzaren gaur egun edo zein gazterentzat da lujo bat, eta ez da inorra usartzen gainera momentu berezi honetan pentsatzera datozer hilabetetan usartuko dela etxetik, gurasoen etxetik ateratzen.
Eta gero igual hirugarren apuntea ba lanarena, ez? Bueno, justo aurreko astean atera ziren publiko EAEko langabezia datuak eta egia da direla beldurgarriak eta bueno, gainera datu hoietatik eskapatzen da realitatearen zati handi bat, ez? Behintzat gazteon kasuan, ba gazte asko eta asko daudelako, ba kontraturi gabe, beltzean kobratzen eta hoiek seguruenik hoiekin gertatu dena badatu hoiek ez dute jasotzen, ez? Hortaz aparte esatea iazko, bueno, apuntatu ditut bi datu hauek, iazko ekainean gazteon langabezia kopuruak egin zuen 160ean gora barbaridade bat da. Horrek ja joera bat erakusten zuen, ez? Gazteok ze prekarietate bizitzen egun, baina eske aurtengo uztaileko datuetan, urtebete beranduago, 184ean igo da EAen gazteon langabezia kopurua, eta ba hori da isla bat, gazteok ze prekarietate bizi dugun, izan gera egoera honetan lehenengoak lanetik kanporatuak izaten, ba bai, adinagatik, esperientziagatik eta bar, erresagoa delako beti gazteak kaleratzea, baina baita ere gazteok ditugun lan motengatik, ba izan ostalaritzako kontratuak bereziki gudan konzentratzen dugunak, edo udalekutako monitoreak aurten lanik egingo ez dutenak, kasu askotan, edo bueno, esan duguna ba, kontraturi gauden dauden haurtzaintzaileak edo klase partikularrak ematen dituztenak eta bar eta bar eta bar lanik gabe. Eta hori nik horrela laburbilduko nuke pixka gazteriaren egoera momentu honetan, ba prekarioa, ez egonkorra, baina baita ere esango nuke kriptontza pasartzen naiz, ez? Esango nuke ez dela lehenengo aldia, eske 2008an berdina gertatu zen, eta krisia ordaintzea jarri zen sektore ba, konkretu batzuen, bueno, langile sektoren gain, eta konkretuki baita ere gazteon gain, ba, bueno, gure lanpostuak prekariagoak eginez, eta bar. Eta da, askorentzat, bigarren aldia bizitzen duguna momentu hau, osea, ez ez dugu besterik ere ezagutu. Krisia, ez egon kortasuna, eta bereziki espektatiben krisia, eh? Zine egin ziguten ikasten bagenun, hizkuntzak baldin magenek izkien, kalapizkatek hau palantes, ba, etorkizuna aseguratua genuela, eta orain bertan ez daukagu ez orainik, ez etorkizunik aseguratuta. Hoi da, osea. Hola. Bai. bueno, ernaitik asko esaten da baita, ez? Osea, gure gurasok baino okerrago biziko gean lehenengo belaunaldia dela gurea, ez? Eta ez egon kortasun ez hitz egiten dezuta niretzat eski hori da pixkat labur biltzen dona gure goera, baino gaur baita nahi genuen pixkat hitzein, ez? Izarta bio, ba, pixkat ernai, eta bueno, gazte mugimendue eta orokorren baita ere instituzio eta bidera ubar deulako EH Bilduti baita gure jardun eta erreferentzia instituzional eta politiko horri bida. Askotan iten zaigun kaldera eta ieda iru direktu hauetan baita asko landu dela, ez? Baina pixkat gazten politizazioetaz itzen ere nun, eta hori gure nahi eta beharrak erdigunen jartze hori nola da, trasladatzen da gaur egungo errealitatea, ez? Osa, gu ikusten ari gu zeharkatzen gaituzten eguneroko arazo hoiei inorrek ez diela erantzun bat ematen eta oso gutxitan jartzen dela gure bizitza erdigune, baino asko hitz egiten da baita gazten despolitizazioetaz edo zalantzak dare berze klabetan politizatzen gean, ez? Zein dien gure oinarri politikok edo zein dien gure interesak inkluso. Neretzat batzuk despolitizazioetaz hitz egiten du, baino beste batzuk berpolitizazioetaz hitz egiten du. Eta ni kanpainan zehar ikusten ari naizena da jende asko txokatzen diola baita, ez? Ba, bueno, 23 urteko neska gazte bat horreotea, ba, mitin bat botatzen, oso ondo jakin gabe, por donde bedala ere, baino, bueno, ez? Osa, arraroa suertatzen dela baita hor eotea pertsona gazte bat. Orduan, niretzat gaur egun klabea dana da, eta bueno, hau, behin da berriz errepikatzen ari naiz, ez? Baino, jo, egu beste sentsibilitate baten baitan, eta beste eredu batzukin, eta beste oinarri batzun arabera, politizatzen hasi gehala, eta jo, niretzat importante dela ulertzea
elduk eukileizkean forma eta modu horiek eralda indiela gure belaunaldi dagokionen, ez? Jose Mataldiz diguen galdera, jo, baina nundare gaztek, ez? Ze pasada gaztekin, ez da, inorretorri gaurko asamla da honta, da, ostras, ba, igual, arazoa, ez da, inbeste gaztena, igual arazoa baita da, ba, betiko modu eta betiko formakin jarraituzkeo, ba, usekula ez gala zentro neongo, ez gala erdigunen neongo, eta jode, gure etzat espazioiek igual ez diela lehentasunezkok, gure nahi eta beharrak ez dielako lehentasunezkok espazioietan. Orduan, bueno, pixka tortik, eta gero bestalde batetik, gaur egungo sistema neoliberala, nos estako biendo, o sea, modu bat edo bestea, gure egonerokotasunen jasotzen deun informazioa da, despolitizazio bat emateko informazioa, ez? Zenbat aldiz esan zaigun, izan, bueno, setu misma, ez, esaten da bezala, ez? Eta zorion txu izango, zera edo, nahi bali madezu, posible dezu, hombre, a ber, ba, nahi bali madet ezin dut, osea, jarri, ez, zuk indezun analizi guztioi ingabe ez da ulertzen gazten errealitatea. Eta Instagrametik, ba, eguneroko, bueno, ba, gaur egun oso oikok dien bidetatik edo sare sozialetatik, jasotzen ari gan informazio guzti horrek despolitizazioa dakar. Eta despolitizazio horrekin, ez, ba, ikusten dugu, oso asko privatizatzen ari diela arazok eta norbanakon arazo bihurtzen ari diela kolektibon arazo dienak. Orduan, bueno, alde batetik errealitate gion lehike ez, kanpotik jasotzen duen informazioa, baina usten dut Euskal Herrin kolektiboki pentsatze horri ematen ari gara garrantzi bat, eta berpolitizazio kolektibo bat ematen ari dala. Eta gaztengan hori osa evidentea dala. Beste eremu batzutan ibiltzegea eta beste gauza batzu ematen diogu zentralidadea, eta hor itzen jalko genuke mila kontuz, baina nik aipatzea gati bai izango nituzkela, ez? Kataluniako prozesai lotuta eman dien mobilizazio, bueno, nahi deitu zituna bere garaien, baina, ostras, mobilizazioetan gazte pila batek hartu genuen parte. Eta altxarruko hau zin kontra, ez? Osa, ia da, bueno, nos están tomando el pelo zer da hau, eta gaztek horta maita lehenengo lerron. Eta feminismoaz esan izkez, osa, feminismo keman digu aukera gure eguneroko arazo guztioiek, violentzia guztioiek, zapalkuntza guztioiek erantzun bat emateko, tresnak ematen dizkigu, kolektiboki pentsatzen uzten digu. Eta hori dana, oza, trasladau da martxoak zortziko, egun historiko eta baina eske trasladau da urte guztin zehar mugimendu feministak herri mailan dauken legitimidade horta, ez? Orduan, ez dezatela itzein despolitizazioetaz, gazterie aktibo daunen eta gazterik, ostras, egun erokotasunen lan oso potentea iten donen, naiz, eta igual batzuk, ba, ikusiko ez duen, edo ikusi nahi ez duen, baina, ostras, hor garela, ez? Pixkatu, oga, ni baita bai atxapak ez emetido. Txiba, ez ez, eske, ni guztiz ados nago esan dezunarekin, osea, uka ez zina da joera bat badagola, ez? Sistemak bere lan egin urtetan zehar, eta ondori batzuk euki ditu, nik ustez, bueno, ez dakit, politizazioan alde batetik, baina baita ere, komprometitzeko momentuan, ez, ba, egia da, gizarte fluido bateangoan bizi berala, individualistagoan, baina eske, hori ez da gazten gertatzen bakarrik, gertatzen dela, gertatzen da gizarte osoan. Eta gero, zuk esatzen, eske, oso ados nago ez errepikatu nahi dena, baina, non daude gazteak, pues desde luego zuetza den toki batean. Hori da, eske... Bai, eta agian politika egiten, baina beste termino batzuetan, eta bazuretzako, edo, bueno, Euskal Herrian agian politika bezala identifikatzen ez genituen beste gai batzuk, ari dira zentrora ekartzen, eta, bueno, zentrora ekartzen ez dakit, baina eske gazteak ari dira beste toki batzuetatik politizatzen. Eta nik uste dut positiboa dena, eta balioan jarri behar dena da, beste esparru batzutatik politizatzen ari diren horiek ere uste dut Euskal Herrian badukatela, osea, ordezkatuak ikusteko aukera, ez? Osea, niretzat erronka da beste borroka guzti horiek pasadar direla ezker independentismotik, eta uste pasatzen direla, eh? Baina hori esan ez duna feminismoaren olatua, eske neska gazteak hortik politizatzen gara, azteko. Igual hau neri ezaitokatu bain lehenengo pertsona, baina ekologismoarekin esango nuke berdinari dela pasatzen. Guari gera esaten, gaztean tolako meriko elduenak esaten ari geran bitartean krisia kapitalak ordain dezala,
Ba, gazteago batzuk ari dira esaten krisia gehien kutsatzen duten horiek ordain dezatela. Nere ustez berdina dela, baina esan nahi dut ulertzeko modua, bueno, matiz horiek, ostras, eske erakusten dute politizazioa beste toki batzutatik datozela. Gero, LGTBI borroka nere ustez da momentu honetan antifasismoari aurpegia jartzen diona, adibidez. Bai. Eta hori, ba, igual duela urte batzuk ez genuen politika egitearekin nahi beste lotuko, ez? Eta da, zuzenean, nire ustez, momentu honetan Espainiar estatuan antifasismoaren aurpegia da hori. Eta gero, ba, bueno, esan dakoa, prekarietatearen aurkako borrokan ikuste kriston protagonismo hartzen ari dela gazten artean, Ba, esan, bai. Nereza da azkenen hori guk modu bat edo beste oso asko barnera duela, ez? Pertsonala politikoa da esaldi hoi, ez? Igual garai baten eslogan bezala son hau zeikena, baina, ostras, guk gaur egun eretzat indeu gure burruka eta gure, ez, gure autu bat bezala. Nik ikusten detena da, eguneroko bizitzako esperientzia guzti horiek politizatzen goazela. Alde batetik edo bestetik eta bakoitzak osori interesatzen zaion edo desiratzen duen gai bat hartzen dola bere bizitzan zentron eta horri aurreiteko erabiltzen ditula ingurun dauzken tresna guzti horiek eta niretzat ostia kolektiboki pentsatzen ai gea eta indar guzti horiek batzea beharrezkoa eta horregatik esaten dugu baita ez guretzat EH Bildu izan behar dola gure referentzia politiko instituzionala, osea bik eta horri bide ematea datoz baita ere ba urrengo egunetan eukiko ditugun hauteskunde hauek, ez? Eta niretzat hori da baitare, bai, EH Bilduk erakutsi do, gazte desberdinek zerrendatan jarriko ditula, eta gaina gazteei protagonismoa emango diela, eta egun ematen, bueno, ba, urrengo lagurtetan lege gintzaldin baita, ba, gazten ahotsa bertan, parlamentun baita ordezkauta, egongo dala modu batea edo bestea, ez? Eta, bueno, horrei behi da pixkat baitare gaurko elgurezan, ba, aber, ea aurra bidako erronka horiek zein dien, ba, bueno, ba, zuko dauko zuez, salto eta bestelako kontu, baina baita pixkata azaltzea hori, guk zerri emango diogun garrantzie. Ze bai, guai dauk, gaztek jartzea direkto bat iten Instagramen, baina, bueno, zerri emango diogu garrantzi urrengo lagurtetan, baina, bueno, eta urrengo urtetan. Jakinda beti gure estrategia izango dela, eta gure helburu politikoa izango dela beti, ba, gure errepublika lortzea, ez? Urrengo hilabete urtetako. Ba, gu azken hilabetetan, bueno, pixkat kostat, oza, tokatu zeuguna izan da, erronkak berpentsatzea, eta egia da, ba, ez direla aldatu titularrak, baina igual matizak bai ez, eske datorkigu beste krisialdi oso gordi bat, eta jardunare horri begirako katu beharko da, eta erronkak dira, pues hori, hain zuzen krisi horri erantzutea, niretzat ala ere erronkak dira bi, batetik krisiari erantzutea, eta hortarako prestatzea, eta gaztei erantzunak ematea, baina bestetik, eta agian ez dena inurgentea, baina bai oso garrantzitsua, esaten ari ginen guztia. Krisi bat dator, horri erantzun beharko diogu, baina eske gazte mugimenduek, ezker independentismoak Euskal Herrian, dauzka beste erronka batzuk, eta dira niretzat, ba hori, aipatzen genituen borroka hauek, eta joera berri hauek bere egitea, eta asmatzea hori aurpegia jartzen, eta hotxa ematen. Baina, bueno, hori, hola esan da, gure erronka titular batean da gazteria bizitzaren aldeko blokera ekartzea. Ez? Eta hori, bueno, kasko honetan EH Bilduk ordezkatuko du instituzioetan, baina bueno, guretzat esan duzu bezala askoz gehiago da, ez? Osea, bizitzen blokeari jartzen genuen hiru azpi izenburu edo, ez? Bat da bizitzena, bestea da askatasuna eta bestea da burujabetzarena. Bizitzak esaten genuen guztiarengatik, berriz ere beste prekarizazio olatua dator eta prestatu beharko gera horren aurrean, baina bereziki inoiz baino argiago dago bizitza versus kapitala dikotomia hori eta bizitzaren aldeko apustua da erradikala iaia, ez? Eta guretzat argia da, eske ez dago ez aukerarik. Bizi ala iraun hori esaten genuen hauteskundetako kanpaina pentsatzerakoan, eske bai, bizitza bezulako, bai,
Baina begirazte sinplea eta azte erradikala, ez, aldi berean. Bueno, berri txarrak erreklama da, eh? Bai, bai, ez dut esaten, guk asmatu egulako, esaten den, nire ustez ideia bezala bizitzak da dena. Baina eske da minimoa, hori alarrikatu beharra ere, bai, gaur egun, ba, bueno, erakusten du egoeraren larritasuna. Eta guk bizitzak esaten dugunean, pues ari gera zaintzear digunean jartzeaz, ez? Egia da, mugimendu feministak urteak zera matzala gogorarazten zaintzari erreparatu behar geniola, baina ez genuen egiten, eta batean dator pandemia hau, eta ikusten dugu nola elkar zaintzen ez bagera, hilko gera. Eta horri heldu hartzaio, hori da erronka bat daukana herri honek datozen urteetan. Baina gero baita ere, osea, zaintzaren igual konkretuki, baina bestela ba, egitura publikoak osasunaren argi gelditu da, baina hezkuntzarena ere bai, eske horri mamartzei huelta bat, eta inbertsioak egin behar dira hor. Eta de hecho, pandemia honek harrapatu gaitu horrela, ba, hezkuntza osasuna sistema kilikoloz, eske dara matzate urteak politika neoliberalak egiten, eta hor mozten, orduan horri heldu hartzaio, erronka hori da. Bai, gero... Bueno, ez ez bota bota. Esan, esan. Ez, bueno, ba hori, ba, osa, gu baita, osa, uste netela hori klabea dela, ez, azkenen bizitzak erdigunea eramateko eta bizitzak erdigunea jarriko dituzten politika publikok iten hasteko identifikau bar dela baita zein dien gure berrak, zein dien gure interesak, ez, eta hortik abitu bar dela, eta uste net, bueno, EH Bildu behintzet argi eta garbi daukela, osa, politika ez da, eta hori oso argi da, politika ez da politika instituzionala bakarrik mugatzen. Eta politika ez da bakarri Gasteizko lau paretaien artean ingo dan hori, eta tribuna baten aurren ez dakitzen lau gauza esaten ingo dan, badakigu hori ez dela. Eta horregatik iten da, osea, gure partidi behintzit horregatik dago autu bat inda, dana herri mugimendukin batea, behar dugu ez, eguneroko lanketa hortan, eta ostras, por la parte que me toca pixka da gazte mugimendukin batea, guazen behingoz gure interesak erdigunen jartzea, eta borroka instituzionalak horri erantzun behar dio. Osea, kalendan daun borroka horri erantzun instituzional bat eman behar zaio, eta Gasteiztik eman behar zaio. Horregatik, guk kanpaina honetan bai planta ditugula, ez? Maialen bai etorri zaigu ere 10 gehi bat konpromiso hoiekin. Eta, bueno, pixkat, irakurri ezkeo, ba, argi eta garbi ikusten da gazte pakete oso bat daula hor konpromiso hoietan. Eta gazten erreferentzia bihurtu lehizken neurri batzuk proposatzen ditugula guk. Guk badak igula urte hauetan ez deula Euskal Herri eraldauko, azteko EAE bakarrik eraldatzeko aukera aukiko deulako. Baina, bueno, aurrera pauso bat izan lehike, behingoz gure neurri horiek martxan jartzea, posor plantatzen ditugu, ez? Oinarrizko soldata, 1200, eske 1200 euro gabe ez goaz inoa. Emantzipatzeko dauko aukeraik, eman laguntzak, eman 300 euroko laguntza gazte guztiri emantzipatzeko. Babesa behar deulako eremu hortan. Alokairue, gaur egun alokairue zer da, ez dauke inun gaukera etxe bat alokatzeko. Ba, guazen etxe gehiago alokairu publikon jartzea. Ba, pixkat hortik datoz gure neurrik ez, ja, gure ez da esatea eta gero ezitea badakigu, iristen balin magalenak aritza udana martxan jarriko deula, inundik inoa, eta iritsi gabere, hau izango da gure iparrorratza, ez? Osa, planteamendu hauen arabera, ingo deulana. Eta, bueno, pues gobernatzeko presgatu zela, hori ere batzutan azitzen zaigu esatea, baino, ostras, gobernatzeko presgare, irabazteko aukera errealak dauzkeu, partida bada, badakigu, eta gaina, jo, guk gobernauko dugu beste forma batzutan, eta guazen behingoz, beste jende bat baita erdigunen jarri eta beste jende batekin, eta beste mugimendu batzukin gobernatzea. Hauek sekula ez die eixeik herri mugimendukin. Sekula, inoiz eta interesauk herri mugimendu zesaten duen, sindikatuk zesaten duen, gu bai, gure iteko modu beste batzu diez, eta ilusio bat zela hori ere gatzitan azten zaigu esatea baino. Bai, baina, oza, ez dago xo horran esatea, gai gera, eta gainera daudenek, orain horretzerita daudenek erakutsi dute, Ez direla ainonak, ez? Osea, ez dakit nola urte-zurte sinistu egun gezur hori ez gestio honarena, eta modua hau dela, azken hilabete gutxietan ikusi egunean, ostras, kesto haze aguas, osea, hau erortzera doa. Eta gainera, osea, erortzen denean beste modu batera egiten hasi behar da, ez eske,
Bai, bai. Osa, gestiona bai lotzen dela, ez? De seriotasunekin, egoain arte gobernau duen hauekin, baina, ostras, gestiona, izango da, ba, beste jende bat erdigunen jarri, eta behingoz, konfebaskekin, aliau beharren, jendek oinarrin sufritzen ditun arazoiei erantzun bat ematea, ez? Ba, gestiona gugea, eske gugea herri hau gestionatzeko aukerak dauzkegun bakarrak, eta gainea, osa, gogoa, ilusioa, indarra, eta prestauta garen bakarrak, ez? Identifikauta dauzkeulako baita zein den nahi eta beharrak, eta aparte, osa, irikita garelako baita, datozen beste dozein gauzata, ez? Ba, pixkat hortik, hortik zan gaurko txarlita hau, bueno, aspaldiz ikusi gabe baita, ordu, bueno, bailu xaik egin. Ba, era balgalduta, inbeste jabete ez, bueno, ba, eskerrik asko izar, ordu erdi hau gurekin konpartitzagatik, salto iteko prest, jatoz du baita. Bai. Gobernola ateratzen den dena. Bai, bueno, emaitzak hobetzen ditugu eta irabaztea goaz, así que hortxe iganden danak bozkatzea, danak EH Bildu bozkatzea, eta, bueno, hain arte gure kontra aitu dien guzti horiek bota, eta, bueno, bazaplasteko bat ematea, modu simboliko baten. Así que, hoxe, mira eskiak izan. Vale, zuri. Bueno, ale. Aio. Aio, bera izanimo.